San Fermina gure esan da, geratzen da oraindik, baina abuztuan sartzearekin batera gainontzeko hiriburuetako jaien txanda ere izango da. Eta ondo dakite hori, esaterako Bilbon. Hilabete eskaxo altan, atzerako kontaketa ofizialki hasi dute gaur konpartzak den egunarekin. Bilboko areatzak ikusiko duzue, inbiria pixka bat ere ematen du. Motorrak berotzen hasiak dira dagoeneko Bilbon, aste nagusirako hilabete eskas falta dela, konpartxek beren eguna ospatu ohi dute egitarau oparo batekin, esaterako pintxo lehiaketa. Una tosta sobre una base de puerro caramelizado con una pera y por encima una tira de pimiento de piquillo. Acabamos de empezar ahora mismo, solo partir el puerro, así que nos queda todavía el resto. Ontsak va a ganar. Noski, bai. Como si no. Aste nagusiaren hurbiltasuna markatzen duen zita da gaurkoa, galdu ezin daitekeena. Bakarrik gelditzen jaku hilabete bat gure superaste nagusia ospatzeko, eta gaur da gure eguna. Parrandazale asko badaukagu hemen, Pintxoa egin, ondo bazkaldu, danon artean, kuadrillan, da gero dantza, hori da. Giro bikainean murgildu da Bilboko areatza goizetik. Konpartzaki deguna guretzako bada egunik handiena, aste nagusitik kanpo, noski. Hacía tiempo que nos juntábamos, entonces y volver a ver a todo el mundo después de tanto tiempo, pues está muy bien, después de carnavales. 13 konpartxak Israelen produktuak saltzeari uko egiteko kanpaina abiatu dute. Ez dugu gure txosnetan Coca-Cola konpainiako freskagarririk salduko. Horrela, jai hauetan kontsumoan eragin nahi dugu, mundu osoan genozidio hau gelditzeko, eta bere errudunak salatzeko boikot kanpainarekin bat eginez. Hasi da atzera kontaketa, Mari Jaia berriz Arriagako balkoira irtetzen.